Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteruak eta beste flipau batzuk. San Juan, bele danbolinerua, kuartillo batedan da jotzen du soinua. Kuartillo da, txikito bat oinatiraz? Laurden bat ez, kuartilloa. Ja. Txikito baten laurdena, eso. Ne ustez, beranduin hasiera kutrien izan dau. Ez da gizu segiritziak otzun. Nik horreatik inot, lehen planteatu ditu hola azteia. Eta iruditu zerain kutria, hasieran inaiz oposizioan jarri nahiz. Eta gozat, ostea, igual, venga, guazan kutrismo pinimo bat praktikatzea. Ni garbinekan nor proposatua zan. Hori bai. Rollo klasiko oinatia rola. Ja, zu pinima folklorik eza, ez? Bueno. Ja, tradizioa, la traizioa. Ba, eta koro baten parte hartzezu. Ez, bandan. Bueno, hori banda. Ze jotzen duzu bandan? Klarinetia. Hori da. Noa pegatzen dion klarinetia. Horreko entzun eben, hau, humorista hau, muregile hau, ontsesaria irabazi dauena, Ander ez dakizein. Ander? Telebistan agertzen dana. Euskal Herrikoa? Bai, horrek esan... Sari bat irabazi, muregile, Euskal Herriko muregile batek. Eta, esatezun, Gipuzkoarra izatia, dala klarinetia jotzia mogan, bastante tristia. Bueno. Hostia. Garela Euskal Herriko tristiak. Tristenak? Bai. Zela garela. Ez? Gipuzkoarron fama hori bada, ez? Hola, pitin bat. Lehorrenak... Balike. Claro, oinatiko bi dazkandik aurrian. Zuek esartzen bauzu oinatik Gipuzko barruan, nire iritzia pizkat aldatzea. Bello. Estadistikoki gauzak aldatu ditu. Bai. Ez que igual Gipuzkoartasuna, Euskaldundasunan prototipo adirazpen badalako, eta igual Euskaldunak familia ez da, sozo familia, Euskalduna, oez? Bueno, ez dakit. Nik uste politiko gizuzenaren barruan sartzen dela Giputzen kontra aritzea, ez bazara, Giputza. Horrek bai batzen ditu Euskal Herriko Euskaldun guztiak, kenduta Giputzak. Ja, zeiak bat. Hortan bai. Gipuztentrismoa, txilborrismo, donostiar... Bueno, Donostia bakarrik ez, Donostiko Euskaldun txintxo, ñoñoz, baina hori inguruko rolloa behasaindik gorako guztia onarte, zaut zaino horren bultan, hor dago mandanga. Hor dago Gipuzkoa. Bai. Bene dago Gipuzkoa. Gipuzkoa hori bai. Ja, adibidez hori, Bizkaitarrak ez dako izoso fama, nire palo, era triste fama. Ez. Ze fama daugate? Hombre, akazu Hortuzar. Akazu Gatiboko abeslaria. Aztu zaidala... Bai, emanex. Bakarri bere sakillarekin horretzen esan. Hostia, a ver, kontu sakiltekin miakin... Gaur ze pasa egin da? Ez... Aibarbe, etorri da... Ez que nik nahi dut itzegin... Etorri da hietxuago, oen dela bidazte, baina hietxuago, hori azteko. Baina, esan beharra dago, horretarako nik ez duela ezer egin. Naturak egin du. Bai, ikaragarria egin naturak. Jendea bi astean behin agertzen bada lehen baino hile gutxio egin edo berdin, nahi du esan zerbait egiten duela. Zatik itxi eskero berez? Bai, baina izatetik izatera badago aldia. Eso da kasu... Vale. Iratiko janan... Asunto zeude, asunto hormonalak. Hori bai. Asunto genetiko hormonalak dauzkatez. Bai. Ez dakin hori, iruki La Rosako baten bati ikastara eman zegoen gizon taldea eta gizontasun tailerra eta hori. Ez nion oso ondo harrapatu, baina titularrarekin geratu nintzen, gero eta hile gehiago, pues orduan hormona zehatz bat gehiago dakazula, eta horren normalean ere ondori ditu, adibidez, zaki handiago izatea.
Bale. Gaur egun, nik uste izendatu altzaitugula Euskal Herriko Sakildun nagusia. Behintzat, bizarran bueltan dakasun... Zela zen hormona hori, hormona mitikoa da. Testosterona. Hori, oso ondo. Testosterona ere bai. Ez que hori bakarri dakit. Koktel bat dago. Emakumeok badaku testosterona. Bai, noski. Emakume, zer da emakume. Ez que gaulazten bagara. Joderri, eskolazten bagaia hemen ezin ju aurrera egin. Ez ni nahi nuen gaur hitz egin batez ere sakil baten inguruan, ez nire sakilan inguruan. Ni nahi zona etorri nire sakilan inguruan hitz egitea. Putinena? Putinina, zati ba, putinina. Ez dakit, ongaren orain Rusiako reserki entzuten? Ez baina, aprobetxatu da torrez dagoela, egon naiz pentsatzen autobusean ona bidetan, torren sakila, Bueno, beak entzuten du hau? Bai, kaixo tor. Tor, aprobetxatu nahi dut zu hemen ez zaudela, zati beha egongo balitza lotzatu ingo zen. Ordan, bai. Ni aurreko baten, pixka nabil informatzen ez, sexologian inguruko kontuak eta hola. Eta itxuan ez daude bi sakil mota. Batzu dira odol sakilak eta batzu dut arai sakilak. Hori du kontatu duzula. Kontatu dut? Bueno, esago nahi zait. Zanik hori ez nekien hemen dipasa arte. Beraz, kontatu inoen? Boleto asko, baina. Joder, mierda. Ez du nahi errepikatu. Ez du nahi. Badakit, baina ez dakit. Ez, baina hemen kontatu dut. Bueno... Ez orduan, kontua daude tamainaz berdinetako sakilak, ez? Eta gero, sakila bera ere tamainaz aldatu egiten da, segun beste batzuk. Eta orduan, badaude gizonak bere sakil txikina daukatenak, baina gero asko haunditzen da tamainoa bezala, eta horrei dira odol sakilak. Eta beste batzuk igual ikustu duz, ostra, kriston sakila, baina ez dago tente, baina kristona da, baina gero tentetzen denean ez da inbeste haunditzen. Tontotu egiten da. Dago aragi asko, eta simaz, ez daukate odol asko. Aragi asko, mami gutxi. Bueno, mami asko, baina... Ba, ez dakit. Ni beti ere pentsatu izatut, ostia, behitu, gizon horrek zelako sakila handia duen, eta orduan pentsatu, ostia, eta hori tente orduan zelako handia izango da, ez? Baina ez da guzetan handia izan. Kaunik hau esan du nire subjetibidadetik. Ni odolsakilan izelako, batez. Odoletakoa aiz? Bai. Kurosua, segurazki zuek dako zuen esperientzia gehiago. Igual estereotiputat jotzen dut, baina sakil ez extitatuetan. Esperientzia? Bai, da orduan zuek bakizue bere izten aragidunak eta odoldunak. Baina nik dakot esperientzia gehiago tentetuetan. Orduan ez dakit diferentzia eken. Nik ez dakit diferentziatzen, Ego endela gutxira arte ez nekien berizketa hori, beraz ez dakit oso ondo aztertu dudan. Ni de palo. Zut bai, Ez baina, esan gurot, ez da guenean estitauta nabarmen duten da, ez? Odoldunak eta aragidunak. Baina ja baina estitauta dauzenean ez da enxamurra, diferentzia ikia, hala? Eta estitauta guenean nabaritu iten da? Ez, horregatik. Bueno, dezagun hasieratik lotu ez ditazinarekin, Ze hori batzutan da, nahiko Spotify random jartzen duzinan bezala, Hori batzutan badoa, Ez zergatik goizero, kanpin da jarrita esnatzen gara gehienok. Goizero? Ostras. Txikitatik, Zemetan... Izar, ez esan inori, Hau sekretua. Gizono sekretua. Edo gehiengoak, esango nukenik, ez dut inkesta egin, baina... Bai, justo hori horren inguruan aurrekoan itzegin, azaldu zuten, eta... Basakan azalpen bat? Bai, azalpen bat dauka, baina, azalpen fisiologiko hormon ez dakiz, oza, movida ez dakit, fisiologikoak. Osasunaren adierazle? Hori ez dakit. Hori pentsatu nahi izan dut beti. Galdera fisiko bat, fisiko korporala, fisiko ingenieritza egituta. Personala? Bai. Kanpinden da, personala, gizatiarra. Kanpinden da, beti altxatzen da, zu bandumako zu manta edredoi, izara bat, bai, pesa bat, imagino, pesa bat jarrizko. Baina, en plan, neguko edredoi bat be altzau. Crossfitero batek, fijo, oso ez. Crossfiteroak espentza, Zer? Horreik estrogeno asko hartzen dago. Odola beste non baita joten zer. Bai. Estrogeno asko hartzen dagoenak problema dakoi. Bai? Bai. Erekzioarekin, bai. Seguro? Bai. Nik hola izatea nahiko nuke, bintzat. Ja. Orduan, crossfitero bateko oso erresi irakitzen dago adibidez taper bat, ez? Baina gero pesa bat ezin dago altxatu. Segun zerrekin. Hori da. Segun zerrekin, bai. Hori zindenez landu behar bezala, Orduan zu bezalantza da, beria gaitasuna dakagun
alako gauzak altzatzeko. Baina, altzatu nabarmentzeko. Nabarteko moduan. Bai, hori da. Galdera abstraktua. Ez da abstraktua. Lagai gehiagi dazka erantzunak. Hombre, joe. Claro. Bai. Vale. Deserosoa da galtzontzioetan, hori bai. ¿Ves? Galtzontzio mota Mina egin dutzu. Mina, ez, baina soberan geratzen dira momentu horietan, Joder, tío, ni ditxatorako ze pasaitzen. Ja, que pena, ez? Ja, ez dakit. Txulo, mira, notaikia behin. Badakizu esagatik barrabila dauden kanpoan. Bai. Zati? Temperatura grado bat, edo grado eta erdi. Bueno, hori... Baina, temperatura zergatik? Bat gutxiago behar dutelako. Espermatozoideek, ez? Uste dut? Bai. Espermatozoideek bizitzeko. Baina, grado bat edo grado erdi, holako gauza bat. Ez dut hori ez da gondo ginda. Hori... Ez da posible. Ez? Zergatik. Mateu hori gaizki diseinatuta kontua, hori bakarrik ez espezialita diren, hori azteko grado erdi bat eta kanpoan guztiz desero, ez du zentzurik. Eta zati deitzen zaion sakilari gazteleraz modu informal baten poia? Arrautzen gainean dagoelako. Ostra, hau da bizitza guztia zentzu dauka eta inoiz okurritu gabe, etimologikoki bai. Bai, hori esan zuen Arginanok, behan programan. Baina hori esan zuen ez beak asmatuta baizik eta horrela, beha enteratu zuela horrela, ez da hit. Arginanoren etikertu gaudenez, agian galdetu dugu bere poiari buruz, Arginano aitza, ez? Ja, claro, es que baina... asko dauz, ez? Generazio ezberdila dauz. Arginano da enpresa. Pero daude hor bazkide asko, ez? Arginanon arreba bai, Arginano izango da, seguramente. Bai. Eba. Bai, postrelaria. Eba Arginano. Bai. Gero dago farlopa pasatzen duna, gero dago beste hau gainete beneten gabe dagoena, zenmetako bat, ez? Bai. Gero dago, pues oize, zautzen horren inguruko saio bat egin ziteke. Pitxima Joseluan nahi amora, ez? Dauzola, Euskal Herrian ziar barreiatuta, hola. Imaginatzen dut kantera bat, Joseluan nahi gena, bankilloan. Joseluan, beste bat. Esanik, Oie, jarratzeko jotzen, Bai. Hostia, harrekan ez duen baiak usen dituen, harreko budan. Bere fragoneta, Joseluan nahi egin fragonetarekin. Taka gertu. Orduan ze gaurko tituloa, nundi joan daiteke? Hau baldu utzi hola, 3 puntokin suspentsibo, eskeraz suspentsibokin, sexua.3 inbiar du programa bat, bakarrik sexualitatea buruz. Monotema? Beste, bai. Monografiko bat. Turnerrekin. Hori da. Turner voltatzen dena. Bai, hori ingo du, Turner. Ez que hori esan da ez da etorriko, Bueno, etorri agian bai, baina etorri izan ez balitzu, esela, ez? Gero eta txikiago aulkian. Bai, zertu zagien? Sexu eta gozei, bueno. Zuk potentia, gai potentia karri dozu gaur. Sexuaz aparte. Ni ze, potentia? Potentia baina zakia, karri dozu. Bueno, bai, zimaz, ni politika kontuak. Nik bai. Bai, gira. Hasieran kanta jarri nahi nuen, baina, bueno, ez dakit orain ondo pegatzen, no? Seguramente ez. Biharu da ziko da. Sakien inguruko kantua? Ez, baina, zaten genunean giputzak lehorra diela. Eta bizkaitxarrak ez. Eta inetiarrak ere ez. Niretzako top irun dago oinati. Azakize postutan. Eta gero dago ondarru. Vale, eta hirugarrena? Hor ja zalantza zatzizkit. Beti usten du libre, azken orduko agerpen estelarren bat, Iruña azken aldian potente do. Iruña, guau. Gazteizen ere badia fitxajeon batzuk. Karo, hiriburuak izan da, ez daken besteko meritua zuen. Gitarixan be bai. Zerbait, eta ja, elkanorekin ja, galdu dute pila bat. Eta ondarruko kanta bat. A ver. Txibatu diana gure peñakak. Entzungo dugu pizkat. Bai. Pizkat luzia da. Insulture lekatxarra emotezu, lekatxon, entzuten bazu, disgusture zuk zenak zazu, lekatxarra izan, erobo sekuo azkalen modure, nik neuk nazaro,
Horrek izak baino juzementek zure Iramak ezatestan atela matu emotezu Nire bikotiko nakatela kristo sobrepesu Zostizan aira benik etxon darruri pini para bera Llego kriston puestu Niondarrutarrana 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 Eta zuk lekatxarra emotezu Lekatxarra emotezu, ondarru, entzuten basu Insulture, lekatxarra emotezu, lekatxon Entzuten basu, disgusture, zuk zenak zazu Lekatxarra izan, pero bosekua bazkaren modure Nik neuk nazaro, horrek izak baino juzementek zure Nire amak ezatestan atela matu emotezu Nire bikotiko nakatela kriston sobrepesu Zostizan aira benik etxon darruni pini bara bera Llegu kriston puestu Niondarrutarrana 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 Eta zuk lekatxarra emotezu Mesedes, kantaren laburpen bat. Bueno, zuk leketxarra emoten duzula. Zuk? Bueno, bai, zuk. Leketxarra diala Bizkaiko Giputxiz. Hori izan dugu? Ondarrutarrentzat bai. Ja. Ez? Ja, eta ondarrutarrak zeakoi, patriotismo municipalistia? Bai. Bai. Bai, ez? Bai, pustuta. Ja. Bai. Plan... Baina arrazoia dazkate beste batzuk ez bezala. Bai, Bai. Arrazoi euskate? Eibarrek badako, baina arrazoi gabe. Arrazoi zatarrak, ez? Eta zeintzu dira, arrazoiak, lista bat dago arrazoiena, edo... Ba, izkeratik hasita eta maituta, ja, listo. Bale, jazta. Gero, berriz, egon zehazte? Ondarrun? Bai. Bai. Portuko rampin... Portuko rampi... Bueno, hau pizza... Pizza da, hau. Preso egon zenan familia zenide batek edo bakana. Bai. Oso guapoa. Bai. Osto zen dena. Nera makin, bueno, koruan kantaiken dago. Eta bernagola guapun bat. Bai. Eta gero idazle bat, bai? Arrigorri ostatua. Hori, venga, olatuko eta peña hortartean da ona. Krimen Uribe. Krimen Uribe, bai. Beti petzausat jota izen guapua, drag baterako Krimen Uribe. Bai. Bum. Ez? Bai. Krimen, wow. Bueno, berarentzat ere bai, Da, igual bai. Baina bain igual ez da bizi ondarren, igual Nueva Yorken dau kosmopolitismoa praktikatzen, no, ze? Nueva Yorken, Bilbo, Nueva Yorken... Bai, eta, bueno, jende gehiago. Ondarruko baska ikusi. Seguro, boomerrak ez duzuela zagutzen. Euskal Herrian sortu den... Bai, ni bai. Bideori honetakoa. Ondarruko basko bat eta bi. Eta hori gertzen dira jente segun hori guztia. Zaki berria sortu diren, zebila nahiko klasikoa dira. Krimen Uribe eta beste hau Ezker Abertzaleko... Jode. Ibon. Intza etortexat. La leche. Azten zait. Eskitza. Ez. Bai. Eta atxen badako. Bai. Alike. Inzana herri arresi bat. Bai. Hori ba. Hora hartzen dena. Untza, osla da. Hori bukatu zen. Bai. Bueno, bukatu. Bueno, bukatu ez, gure basotan hor dute, untzak. Asteburu ontan, pasaren asteburuan egonez Euskal Herriko 8. Probintzian, landetako kanpien baten. Lebi eport? Ez, la bi bella. Den euskaldunez josita jakina, eta bakizu bosan, aquajim bezalakoak egite dituzte. Osea, minidisco edo lakoak, bakizu jendeak dantza egin dezan, baina uretan. Pues hor zeuden, pues, sentido diaga, oin klasikoak,
Joder, La noche entera. Vale. Gero, pues, betiko klasiko hori azarresagoak, eta, bueno, rollo los 40-en agertu eta gaztean agertuko zirenak, eta bapatean untza. Baixo. Anda pangora. Baina. Espainiako banderitekin. Hola. Dantzan. Hori zera da ona, txarra, guretako. Bueno, haientzat gauza bera da. Ja. Berizgarri kulturala, Espainiakoa. Horre egiten zaio sinkretismoa. Hibridatzen direnean bi kultura, elkar koherenteak ez direnak alata ere. Ja. Sinkreto. Vale. Getortxan burura, ezaguetan duzue Donostiako 15 taberna, Konstituzio plazan dagoen bat, mitiko bat. Eukain jarrita behin... Konstituzio plaza ez da zizona, ez da politiko. Barkatu, zela da. Nola da? Konstituzioen parantza. Izena aldatu nahi diote. Bai. Bueno, hor, bertako taberna mitiko baten da, eukain jarrita Spotify, eta fija nintzen lista izenian, jartenen, temarrakos de tranquiz. Apiskat kanpinekoa. Bai. Temarrakos de tranquiz. Temarrakos de tranquiz, eta gero euskeraz. Bere izita. Publikoen arabera. Langile klasea entzat. Musikarekin erlazionauta aldotezan beste gauzatekin konturatu naiz. Bitxikeri? Noiz? Gauzatekin konturatu naiz, dala punkixak danak ez diala jatorrak. Punki danak ez dira jatorrak? Bai. Nik kostatzen zait, Oen hasi naiz pentsatzen 6 segunda hauetan, bat txarra. Ez que niko zentzu hori, esaldi horregako zentzua, punki danak, o punki batzuk majue dira esatia, baina punki danak ez dira majue, gaber, ze... Orain ere ze pentsatzen zenuen, majue ziela? Nik bai, bueno... Ja. Agien barakaldoko naiz. Orduan, garai baten dena ziren punkiak. Oginen. Vale. Orduan, ala beharrez. Ja. Baina... Eta, zein ezagutu duzu? Ez da hor punkien irudi hau mitifikauta muran, politikoki oso... Bueno. Politikoki oso zer? Ze jarrita? Zeineri boskatzen dira? Pentsamendu kritikoa. Jende pentsamendu kritikoa osakona dakona. Ez da, ordan, pues... Punkiekola horrekin lotzen dira? Eta saku berean sartzen duzu pentsamendu kritikoa, antisistema, jatorra izatea, eta ez da beti hola. Ostra. Vale. Pako zoan ados nago, ez da beti hola. Vale. Ez. Ja, ez que ni jarri maskulinotasunarekin azarre jarri nintzenetik, ja punkiak, ni punkien kontra nago, gaur egun. Bai. Ripeko txarrak oso ondo azaldu duen azken urteotan, ez? Bai, ze esan du? Bai, no, dela gutxi beste elkarrezketa, el paisen, da guzti indiot elkarrezketa, eta la Bedin, Lucia, eta hola, pues, gero, bera, Ripekoa. Movidaren erdian arrasateko oi, eta gero Gasteiz, Geia, izanik, pues imaginatu, giro hortan, ze polita izan barzun, armairutik atera, edo, bueno, bere letrak, bere taldearen letretatik hasita, berak ere kontatzen dure. Batzuk, gaur egun, ez. Eta nun deskurritu ezu, zein ez da majua? Oinatiko bizpairu. Eta oina ezagutu du iluzu? Bai, bueno... A ver, izanekola baju? Ai, amar, ez hombre. Bueno, hori, gogo eta txiki hori. Vale, eta nola ezagutu iluzu kalean? Bai. Vale, eta... Ez dira majuak eskuinetik? Edo machirulismo? Zuri joitu ezu ez diala feministak, ez? Ez? Onartu? Ez. Bueno, autoeskunden gaia, zelan? Egon dia autoeskundea pasau dia, ez? Europa autoeskundea pasau dia. Eta horrean nik pentsatu nuen, ostia, aportazioa nahi dute egin, politikoki hemen berandu egira, eta ondorioz Euskal Herri osora, Euskal Herri osoak entzuten duelako berandu egi. Bueno, osoaren parte batek, baina. Eta, ekarri dut, lista berreztak ezagutzen dituzuen, alderdi ez ezagunen lista. Ezaguna dira. Vale, Nik esan ingo dut, bai. Nik esango eta berri ezagutzen dituzun, bale? Bale, Europatik hasiko gara eta gero jetxiko gara... Euskal Herrira. Ez alderdi ez ezagunen mailara, baina, bueno, lehendakari berria gaur bertan dugula aipatu beharko dugu gero. Zela gaur bertan? Gaur bertan, ontxe, gu hemen kobratzen ari garen bitartean hau egitearen truke. Bai. Beste batek, gu baina askoz gehiago kobratuko du lehendakari izendatu berri dutelako. Gaur? Uste baiet. Rabales
jauna. Bueno, hori txikik ere dira, beto. Europako alderdi... horrekin hori aprobetxatuta, igual alderdi horren inguruan zerbait esan daiteke, Bai. Ze erabili duten adibidez euran kontsigna. Kontsigna? Euran kontsigna. Izan da Indar berria Europan. Indar. Indar berria Europan. Apuntatzen joan naiz eurak erabiltzen justen hitzak. Beraiek negritan eta beltzez eta azpimarratu da. Dibertsitatea 5.0. Hori... Bai, Matu behar dugu zeinek esan dune? Ez, hau da PNV Europarako, euran nola egitaragoa osola hori, egitaragoa aurkezten da baina. Programa. Bai, hori da. Dibertsitatea 5.0, zen nahi duzen horrek? Ez egitzu ez? Normala da, ez normala da, zimaz. Vale, gobernantza, hori... Vale. Gobernantza nahi dutela. Berrikuntza politikoa, vale, nola, lidergotza berriak. Bai, zarrak. Erresilientzia? Erresilientzia adinekoentzako egoitzak? Gehiago nahi dituzte? Ja ez dut horretu, baina... Horretia? Bai. Vale. Gero buruazkitasun estrategikoa. Hori hortu zaren buruari begira. Justizia soziala, zimaz. Oinarrizko eskubideak, bueno, hori normal ez. Osa, ez bereziak, ez dituzte eskubide bereziak nahi dituzte, pues, oinarrizkoa, bizitzeko eskubidea, bai. Arnaztekoa, bai, bozkatzekoa, aiei, bai, hori da. Integrazioa, vale. Paktu migratorio berria. Hobia, ostra, barria da. Itzak berak esan du. Vale, bir industrializazioa. Berrizte. Inteligentzia. Artifiziala. Ez dakit. Jasangarria, jasangarria oso... Inteligentzia, jarri dute negritas hola nahi dutela. Esken nabil, oin zuzenean gazteleratik inteligente. Inteligentea. Guapo. Emprendimendu digitala. O transizio energetikoa normala ez. Horiz baduzu jartzen... Eta hau entzune? Batasuneko politika espaziala. Batasuna nahi duzan Europar batasuna. Batasuneko politika espaziala. Inoz entzun duzue? Horren inguruan hitz egiten PNV. Politika espazialen inguruan. Hombre, ni martera batzu bialiko nituzke. Bai ez? Haitxume hau, PNV-ek esan dau? PNV-ko egitarauian. PNV-ko egitaraueko kontzeptu. Ez, ondo inozu aklaratzen, ze gure entzulien... Vale. Eta begiratu, eta hor sartu nintzen mobidan, espazialko mobidan, eta hitz egite dute jasangarritasun ambientala eta espaziala. Eta gauza bera. Eta gauza bera, claro. Espazio nere ambienta hongo da. Hongo da, seguramente. Batez ere gaboko amabitatik aurrera. Baina, diferentziatu egite dute, bi kategoria ezberdin. Bat, ingurumena, eta beste daia, espazioko ingurumena, edo, satelite konstelazioen garapena, hau Elon Musken hildoarekin koherente doan ikusten dut. Garatu, gehiago. Bai, garapena. Satelite konstelazioen, ez konstelazio familiarrak. Ez, satelitena. Satelitena. Zu bezalako gehiago, espazio la bidali, ez? Fango nintzen, gratis izate mazan. Eta ez banukan beldurrik, baina beldurrakot. Ja. Ez que kohete baten fatia toa hostia eta gero aldo gela esplotau. Baina, han... Sakiarenekin esperimentu berrez gehiago, ez? Kabitaterik gabeko erekzioak eta... Hori ze. Ostras, horre igual, ben ja pustuta, ja txatu... Beraka. Beraka jutea. Eta gero igual lurrera etorri, eta hor baitetzu da gorputzak jaketen da flagido. Osea, hemen ez dakotzu... Ez da ezebe altxatzen, baina ez sakila baizik eta burua bezin duzu altxatu. Ia muskulu danak atrofiuta gatzen dira. Ogian, odoletik bestera bihurtzen zara? Aragiduna. Aragiduna. Vale. Ja. Aragiduna, baina aragi xamurra. Eta behitu hau, Europar mando espazialaren sorkuntza, gaztela esango dut, creación de un mando espacial europeo. Gure aktibidade espaziala babesteko. Mando espaziala. Hori da. Txakurra bidali dituzte, tximpanziak ere bai. Eta binze, mandoa, nahi dute bialdu. Txakur gehiago bidaltzea ere, lego gaizki, espaziala. PNV diseño que redau bi porro ondo erreta. Ez, hau dana serioa da, Bai. Osa, PNV bozkatu duen pertsona guztiak Euskal Herrian,
edo eskolatik kanpo, hau, ni oin esain abilen gauza hauek boskatu dituzte. Gobernu ona ez da zapatisten movida bat, eta gu hemen, zapatisten movida bat, eta ja eskuinak ere, eskuina bertzaleak... Era bat bere ganatu du. Eta... Bueno, Jaurlatxirlaren lelo nagusitako bat, oin dela gutxi arte, aldatu arte, auzolana zen. Euskadi auzolanean. Ja. Hori ez bada apropiazio... Jo, ibilu edekoak hasi zienetik apropiazio azpikulturala egin, oin jente guztia... Apropazioarena egiten hasi zienean. Eta azkena, erregio ultraperiferikoak. Osa, Europaren Trebiñu edo aipatzen dute kontzeptu bezala, nina bil kontzeptu bezala, erregio ultraperiferikoak. Nik ez da gizuz. Igual, Georgia nahi zuen Europar Batasunean sartu, eta azkenean hor mobidak egon dia, eta azkenean ez da sartu, hartolako mobidak, eta ultraperiferiko normala, oza, Georgia ja da, eske Georgia eta gero, ja dago Armenia eta movida. Periferiak, eta batez ere ultrak, soberan dazka Europak. Orduan, oiek, agian ara nahi dituzte bidali, ultrak. Esportatzeko moduan dazkaten ez? Ez da programa bat oso futuristia maura. Osa, ja, hor gauz, benetan. Bueno, a ver, modernitatean kontua... Satelitea, espaziontziak... Zukontuten izan ere, bete behar duzula panfletoa edo hori. Orduan, claro, Europaren txatu zer nahi duzun, eta Europar guztia zain daude, hortuzarrek goiz horretan proposatuko duen irakurtzeko gogoz. Eta papela guztia sostenitzen du, baina espazioan ezerk ez du papela sostenitzen. Hori da. Espazioan ezerk ondo karrita. Zuk askatu papela eta ez du hor dago. Badoaz ideiak, norbaitek hartu arte. Hori da. Eta hor gatuko dira. Pusker batko bazulo batean bezala. Norbait heltzeko zain. Hori, espazioan benetan, puskarra da botazkio avanza hoiten dozu ez? Bai, bueno. Gravitate zer. Bai. Seguramente gutxi ez? Zatik oso... Depende, horre bado liga, bado leia. Eta begiratu, mundu normetan oinarritutako norman zela da euskaz? Arauetan oinarritutako mundu orden baten komprometitua kontxiliatzen da. Horrekin daude komprometitua. Eta honekin batera inteligentzia lanak integratzearen alde mehatxu hibridoen kontra. Ostia, mehatxu hibrido. Oso abstraktua, ez da? Irakurri. Mehatxu hibrido asko erabiltzen da, bai. Bai, ez? Bai. Ja. Denetarik. Hori da, ez esateko, moroek konkistatuko gaituztela, gunen baten altzatzen garena, eta ikusiko zu, zure emaztea, esklabizauta dakatela, eta batean, pues oso gaudela, zu, txuri, hogean etzan da, eta batean dena moroen menpe daula. Eta orduan, eraso, mehatxu hibridoa, moroak, islamismoa... Hori, oinatik negon zan mehatxu hori, nire aitaikiak esaten eben, que vienen los moros. Bueno, bai. Bueno, kasortan bazetosten, baina Espainian izenean. Aizarra bezan, Mila bat ziren dago, eta amar hor... Morua datoz. Oitamasei... Zazpi... Azkenengo puntuak relazionuta, ez da bromia, baina injot berba inteligentzia artifizial batekin. Berba injozu? Baina, bi esaldi bakarri ze, gero ja pagau bizan orduan, Boaza xurra. Esan dozt. Gurozu esatia? Bai. A berre. Ze galdetu diozu. Zain xat. Kaixo, guapo. Kontatu txiste bat, esan dozt. Ongi dozu, zenbat humoruzku txiste bat nahi duzun? Hemen... Noizko mendeko euskeria hori? Ondarruko txat GPT-a bado? Hemen dik aterako dizut. Hemen aterako dizut. Eta esan dozt. Zaska! Eta gauza bizarrua da, esan dozt. Txistia, Zergatik ez lo du txominek emakume zain batekin. Emakume zain? Zer da hori? Ez dakit. Eta esan dut. Emakume zaina Juan Zitzaiola ematen du. Hori txistia? Eta zergatik zer jo du? Zergatu lerketan. Zuk erosi duzu ChatGPT
Osea, AliExpressetik ekarrita, Berkia. Bueno, ez da ulertzen, baina, txomin, zergatik ez du egiten lo txominek. Eta emakume mesain batekin dagoelako, no seke. Eta ero bukaeran, esan doztu, agur bat. Laguntzeko hurbil daukazu nire laguntza. Eta esan doztu, sin más, etxean egon behar baduzu, mesedez, ez zaitez esanguratsu sentitu ekintza bat burutuz. Hori izan doz. Suizidio ninguruan da bil? Ez dakit? Edo emakume izan da apal izateko. Ez nagarmentzeko etxean ere ez. Ondo izan da lastera arte. Flipau inot. Berriro nahi zaitu. Berriro nahi zaitu. Lastera arte. Gero ja blokeago inxat sepagago bizan. Zuri erantzun... Osa, soberan zeskan erantzun hau eta eskizua. Eta sartu naiz gero Googleen ikusi dut Google Translateen emakume zain zer dan eta jarri dut mujer guardia, orduan ez dakit. Bueno, mujer guarra? Ja, hemen gaude, etorkizunean gaude. Ja, irtsi gara. Ze etorkizun mota, ez dakit. Langile klasearentzako GPT-a gero, etxapa GPT. GPT proletalgoa. Por cierto, beitu, proletalgoa. Honan entorrela ez dakit entzuten egon naiz... Ez dakit non entzungo nunik hori, hori entzutea, PSOE eta PP-ko bi kongresisten arteko eztabaida, a ver, langile klasea, zekize, bata bestea leporatzen, eta hola, klase... Bari da, mitiko, PP-ek PSOE izaten. Zuek ari zaete langile klase ertaina itotzen, mitiko, eta besteak esan du. Lehendaiziko aldiz, entzun dudana, langile ertaina zer den definizio zehatza. Zuek zezango zenukete. Zer da langile ertaina? Proletargo ertaina edo langile klase ertaina? No definitzen da hori. Existitzen bada. Beste izut arpegia... Bat iru eta mar. Bat iru hori. Bataz beste. Bere ustez da, oinarrizko soldata kobratzen duen jendia. Hau izen bada garu, eta zen bestatuan? Gutxi da, Mila eta zen bazen? Mila eta, Eta egun? Ostia, ni hortik gora nau, Baina, orduan, iaizea... Goi klasea? Goi klasetik gertu hau. Wow. Seguruna. Wow. Ni hoin nahu bastante lumpen proletargo. Bai. Sostengu familiarra dako. Hori kontuten nuki bidea. Vale. Orduan ez ni de palo. Zuazera ez da klase. Orduan ni de palo. Eso, klasera. Klasea erlazioa da. Izar, ez da gauza individual bat. Ja. Orduan zer zara? Ni lumpen ez, baina bai ez dakit. Ja. Zer? Ez dakit. Hombre, zuri honingotzun, lumpena izateak ne ustez. Bai. Zedakotzu, zela zaren goraberazko pertsona bat, zuri miserian egoteak sorkuntza prozesuan ne ustez lagundu ingotzun. Filosofo moan, begira, aurrekoan erakurrenean, entrevista baten, artista batek sorkuntzarako ez dakola drama, superdramen beharrik. Ez dakizu? Ez? Baina nahikoa dako zula bizitzan... Ja. Eta Gorgor Bizuk orduan zela ino behan material dena. Zeinek? Gorgor Bizuk. Ja. Zela ino. A ver. Akupuntura egunero goizeran egiten nola Ja. Hori zeinari irakurri zenean? Ez dakit. Hau uste dut, Manolito Gafotasi atxe bena. Elvira, bai. Igual ez, Elvira Zipitzea. Bai, hori. Eta esaten du, baina norberak nahikoa dakola bizitzan, bere gurasuen eriotzarekin edo, jo que se, o bere bikotiak jarrin jauela, ostakize, osea, ja, dano dakula. Osea, nahikoa mierda dakagula deno, artista izateko? Bai, osea, ez dakola... Ez duzula zer dan bilatu behar, zer bereziagoa. Bai, hori. Osea, pentsatu zure gauza txarretan, eta teako da barruan dara mazun artista. Bai. Vale, ondo. Por cierto, langile klasea definizteko horretu nahiz ez dakit beste humoristaren bati, ez dakit nahi oso definizio hona zala. Jakiteko non zauden zu. Adibidez, sartagin bat hartzeko. Beste sartagin bat alboratu behar baduzu. Bai? Langile klasea zara. Bai, Edo, zure sofaren atzean pareta bat baldin badago, langile klasea zara. Vale. Bueno,
Zartaginarena ez dut ulertu. Nola gorotzen dituzu zartaginak, Manaka, edo alako zulo baten horazpian. Zulo. Pam, Zuza langile klasea. Bua, onartu egizar. Ni lehenko betetzen dut. Bigarrenana, sofa bat dago atzean dako armairu bat. Bueno. Hori alda. Eta armairu eta gero pareta. Bai. Eta bigarrena dako kalefazioa. Eta gero pareta. Bai. Hori bai, alda ez? Bai, alda. Bua, nire langile klasekoa... oso langile klasekoa nahiz, Ez que langile... hori ez da apropiazio pitxima da bai langile klasea. Apropiazioa kulturala. Nori, kentzen digu? Ja, Buruari. Tokiz? Ni langile klaseko aldi manei zebio zuzatia. Nazuk beti guiozu beharrak eta asetuta eta gurasua, ez da gehitxala ondo eta, ez? Galdetu barko diogu, zeinak asmatu zituen klaseak. Ja. Marx? Seguro? Hombre, klaseak berez, klasen hasiera kokatzen da, oinala 6.000 urte, neolitoan... Kontzeptu. Neolito. Vale. Lasaitu ingo gara, Venga, gozen lasaitzera da, no? A ver, Madeleine. Azbatu, ez dakit. Kontzeptu bezalan, ez baitek esan zuen... Ne ustez ja erroman eta... Baizia. Klase, bezala, klase. Bai. Han hitzak berezi ez eskaten, ez? Goi burgesia ideitzeko eta... Grezian ere bai, ez? Tipo esklabuak eta besteak eta sailkatzeko gozekaten. Baina zuez abitzaten justo klase. Claro, guk erabiltzen dituguna gaur egun, kontzeptu bezala. Ni bezakit, hori. Nik uste dut Marx izan zela. Ne ustez ez, Osa, klase ertaina nork asmatuzun, bai. Hori goi klaseak asmatuzun. B klaseak, pizkatu beto senti zedin, ez? Ja. Vale. Bueno, galdera oso ona, galdetu inteligentzia artifizialari. Edo gure entzulei, oso jende prestua dela. Bai. Mesedez bidali faxez zuen erantzuna, izarren telefonora, bakizue. Bai, 6 zazpi 0, zazpi bat. Ez da hori, baina bueno. Zer? Probatu. Hori, inteligentzia artifiziala eta, zuen ustez, alko gara enamorau inteligentzia artifizial batengatik. Bueno, Turinen testa. Begira. Badakite entzun duzula hori ministerikoa. Oso gomendagarria. Bai. Zer, Turinen testa? Turinen testa egin zuen alako test bat, ja gaindituta dagona oindela 10 urte. Baina zen hain zuzen ere, bi pertsona jartzea, bi pertsona. Bi gelatan, jartzea pertsona bat gela baten, eta bestean ustez bi, baina hietako bat, ordenagailu bat izatea, haien artean izketan hasi, eta beste gelan dagoenak asmatu behar du, ia horietako bat, ordenagailu badan, edo robot bat, edo adimen artifiziala, ala ez. Oindela 10 urte, ja engainatu zuten 30 pertsonetako beste gelan 30 lagun zeuden. Bi gazteren artean, ustez bi gazteren arteko elkarrizketa bat eta bat ordenata zen. Chatbot. Orduan zerta ez zen? Ia maite mentuko garen. Baina, zesar izaten... Interneten bidez bai. Baina, software batekin maite mintzia da hori? Osa, ez dago aragiztatuta, ez? Ja. Hori falta zaio, claro. Baina, igual jentea maite mintzen da, imagina dakotzu relazio digital bat. Jentea maite mintzen da, relazio digitalekin ez dagoenean ez gorpuzkirik eta ez karnosoa eta ez da odolezkoa. Hombre, zure... Gaina chatbotekin hitz egin dut. Hau esan, artifiziala. Azten mazara horrek esi jijiji, jo, mega, konta du txiste bat, mezuk, hola, hori tonteua, da. Azten mazara tontea iken, eta gaina, chat honek, adimena honek duko dau bere personalitatea, kakako txartian, ez? Bai, hoi posible da, ez? Bere humore propio bat, haik esalau, no seke, eta azte zara hola, eta igual, eskutatik fate xatzu. Ostia, tonteo inteligentea. Baina artifiziala. Baina benetakoa. Adimen artifiziala ez dena, nola ditzen zaio? Adimen? Naturala. Naturala? Bai, naturala. Naturala. Ez dakit? Sin más. Bai. Vale. Osa, nahi duzu... Badago filme bat, ez? Bai. Xi. Her. Oso. Ez dago dikusi ja. Ondo. Ez te gustaztu? Ja. Mugimendu sozialistari ere ez gustatu Bilbo eta Gasteizko jaietan txosna bat jartzen ez ustea. Ez zaio gustatu, Ez. Ez. Sartu du, personalki? Pertsonalki hartu du ez ustea.
Eta nire gero mandizkieten arrazoiak nik uste pertsonalki hartzeko modukoak izan direla. Osea, ziren hauek, sozialistok egin zuten 150 kulturgileren manifestu aurkeztu. Bai. Esan ez, mesedez, jende jatorra gara eta utzi azue ukele pastelaren parte bat guretzat ematen. Osea, txosna, pasta, txin-txin. Eta tartean sinatu dutenen artean daude militante komunista oso ezagunak. Adibidez dago Txanmagoa. Santi Magoa. Santi. Hor jarritzeu, Nacho de Felipe. Kiliki Fresco. Carra Lejalde. Ez da gizien da emez. Por Dios. Baina salsa maltza. Ni hori baldin badago sinatzen artean, ni kontra. Osea, ez ustea sozialista txosno bat jartzen. Hori, bai esan manitako babu jatorrau. Aitor Mendiluze, Bernardo Atxaga, John Tellería, bueno, alako jende komunista. Bernardo Atxaga? Bakizu, hori, liburun bat idatzi du horrek. Bai. Etxeak eta txakurrak eta jobiak. Bai, eta... Babakoak eta hori. Nungoak? Ez que beti konfunditzen dago Benito Lertxundikin. Txatu de pasaiken. Bernardo Atxaga eta Benito Lertxundi musikaren txadana, Atxaga da, zukaldaritzarako. Orduan. Nepitimo fuertia da, jaretia, Osea, zintzu da arrazoiak, plan zuek ez teozu eukiko txosnarik. Gero, hori esan da, atera bai izan dira Bilbokoak eta Gasteizkoak, zergatia esaten, gutxi gara bera. Eta horregatik maila pertsonalen hartzeko, agian, bueno, ze bazegoen. Hau batez, 27 konpartxek esan dute Bilbokoek, ez dituelako betetzen, ez dute usten, momentuz, zenbait baldintza. Tartean, eremu anitz eta parte hartzaian aritzeko gai direla erakustea, hor ja saietzetan zazpla, eta konfiantzan oinarritutako barne harreman onak eta denetareko iritzia dituen jendearekin elkarlanean aritzeko gaitasuna erakutsi behar dute. Eta hortako azterketak examinak egoten dira, o izela ebaluatzen da? Ez dakize test mota dan. Inteligentzia artifizialakin, seguramente. Balik, bera. Hori tresna honi zagozen. Hori txarra. Jarri hor, militante hola fuerte pentsalari bat hor chatbot baten kontra, da bezin aspertzen den horrena, ez? Hori Bilbon. Eta Gasteizen esan diotek, egitasun osoa dutela nola eta norekin nahi duten txortan egin, osea, txorna egin, eta hori erabaki dutela elkarbizitzaren aldeko botoa berresteko, ze oin arte ez da inoiz alako prozesurik egon, ez da inolako aldaketerik egon mugimendu sozialistaren estrategian, etengabeko konfrontazioan eta konpromisioak arkitzeko gaitasune gabeko inposaketan oinarritutako estrategia dakatela. Hor ja, poesia alboratu eta ja mandiote zuzenean matrei zorrean. Eta mugimendu sozialistak esan du, bueno, itzein dezagun gure arteko harremanaz. Eta hori izan da, udako, azken udetako, kolebroiaren, azken kapituloa. Aurrekotan eko txungo hagozean egora, adibidez, ia badago Gasteizen. Inteligentzia artifiziala? Bestea. Hori badu Gasteizen. Baina hori ongo zen, aurretik. Tarduan arramatuzun. Hori ez da estrategia txarra. Ez que nahi ustez, igual, mugimendu sozialek enbiako gena da, ian estrategia berdina. Sortura sartu eta geho... Hostia, bai. Bueno, ez. Sortura sartu. Orduan bildu izango zen... Bildu, alternatiba sozialista. Osa, ja, sortu barruan, ja, bella, zela da, disidentziak ez, abanikoaren abanikoara, egiten ari gara, ez? Dana kapara hau, osa, ia atzenian hori da, dan hartzen dozu estruktura dana, eta beste toki baten jartzen dozu. Iakin hori pasatzen, orduan hori, baina beste danekin imaginatu. Bale. Bueno, ez da egite, Gero gia da, elkartzen diren, hemen Kevinek oso ondo grafikoki eta matematikoki azalduz digunez, segituan jartzen dira dos. Zenbat alkohol erosi behar dan, jendea adoktrinatzeko, gauen. Ez dakizen bat, plata y plomo, hortan ez dago ez da bida politikori. Hori, mitiko jaia bai, borroka ere bai, jaitik zenbat borroka alda egin. Jaia eskatzaile esan diteke, drogak bezala. Oain. Horti zenba geratzen den gaur egungo jai herrikoietan, eta zenba geratzen den
biziraupen ekonomikotik, eta... Nipetzein eren ja mobila fakultazio bala, eten sinua. Hori esan diazu lehen autobusean. Hori esan diazu. Horrek esan nahi du bizizarela toki baten zeinetan agian ez dagoen tentsiorik eta egiten zu hori orokortu, baina egia esan realidadea beste bada ez. Hori balike, bai. Eta gero daude gauza hibridoak adibidez, de repente sortuko egiten duela konferentzia bat, ez? 7. nazio konferentzia egin zuen Euskal Sozialismo berriaz. Sortu. Bai? Bai, egin zuten Kizkitza Gil, de San Vicentek, eta Asier Zamorano, ez da egiten zein den. Ni Zamorano, Asier bai, baina Zamorano. Bai, ja, ni beberde, bai, ni antzera. Zimaz, hori. Ondo. Alako ez da baderik ez dakaten nadia, benetazko festetako antolakuntzan. Orain eskuindarren artean ez dago lako ez da baidarik, eredu digitala gaientzen da. Alegia... Zein jarriko du Bilboko festen arduradun nagusia. Oen dela pasaren astean aukeratu zuten. Eta da, Jonen Larrazabal, 27 urteko neska bat, inoiz aldako lanetan ibili gabea, baina egiko kidea eta gogor egikon partxako kidea. Eta jakina, kurrikulum hori izan da, esan dute denon artean batzokian. Zenbat merezi du emakumenek, lan soldata duina izan dezan eta langile, klase ertainekoa gisa aurkeztu da mundura. 80.000 eta 845 euro. 0,27. Hilero 6.000 eusko inguruan. Zamblan, konpartzak eta txosna PNV-koa dauz? Ez, hau da, Bilboko jai ofizialen zuzendaria, hori ere badago. Jaien zuzendaria. Eta gerola jakinda oso da, ez dela beste inora orkestu. Besteak beste, landeialdi, horrela ditzeri baldin badago horri landeialdia, jartzen zuelako 5 egunetan bihali bazenula kurrikuluma. Zu bihaltzen duzu hor landeialdia, pues ez dakit boen, ez dakit non agertuko mierda, non agertuko dian. Edo batzokiko komunian jartzen dute kartela, eta venga, 5 egunetan lehenengo bihaltzen dela kurrikuluma badoa. Eta kasualitatea. Hori pasau da, iguala, ez dakit euskara zelan, Kolegio Oficial de Enfermeriakin Gipuzkoan. Bueno, en fin, gizar lanitxeko, omisa kolegia hau da. Pago behiozu, ez dakit zemat mango, jabetero, instituzio, ez dakit, nik uste dut, frankismotik ere dautako instituzio, simaz. Instituzio horretako kide izan behar duzula, instituzio horretan lan egiteko? Zer? Bai, lan itxeko egon bizara kolegia hauta. Vale. Zatik, ez dakit. Ja, argatik. Revista bat jasoteko, oso obligauta revista eta kursilloa jasotera pagautan. Bueno, sin más. Eta egonda zuzendaritzan jefa bat, igual ez da izan bat urtez, imagina 20 urtez, olako zerbait. Eta hauteskunde honetan, entera guintzan peña, en plan, daku bihazte gure hautagai aurkezteko. Eta historia lehenengo aldiz aurkeztu da beste hautagai bat, eta irabazi da goleadas, hori da. Kasualitateak. Iguala. Kasualitateak. Hori, ez txatzu pasaien, beti jente diruduna politikan da sartuta dagoena, entera jendala munduko beka guztietaz. Mitiko... badago jende jaioa hortan. Bai, hori da. Perfil hori, de repente dakona beka bat fateko Finlandiara, zatik bai. Bai. Inurriak aztertzera. Bai, gaina beka publiko bat, edo zeinek aldauena bertan parte hartu, ez? Bai, hori da aldaera bat, beste aldaera bat, hori batxokitean ere asko estilatzen dena da. Deialdeak egitea eskaeraren arabera. Zu lortu nahi duzuna emaitzaren arabera prestatu deialdia. Eta kasualitatez, justo zure gertuko enpresek betetze dituzte zuk idatzetako baldintza guztiak. Ego baldintzetako bat enpresan izena, ez? Eta izena izan behar du, eta klaro, orduan. Hortaz itzen nuen justo, porque beste Bilboko entxufazonen berri ematen duen albistean nahizen irakurri duela, Jon Larrazabal bezala, batere lotura politikorik ez duen edabide horretan. Hor ere aipatzen zuten Bilboko espazio publikoren zuzendariare hautatu dutela. Zer den hori, ez dakit oso ondo, espazio publikoaren zuzentzen duena. Kurruak eta hola ez egoteko, dena zuzen.
Eta kontua da, eman diotela lan hori, ardura hori, inolako esperientzarik ez duen tipo bati, sorpresa, ez? Baina, aburtoren PNV-ko zerrentetan agertzen zana, Santutxuko batzokiko gerentea dana, oen ja ez, ja beste lan badaka, eta, por supuesto, gogorregi konpartxako kideare badena, baina hori ez da larriena. Badakizu nola ditzen den tipua? Asier López. Da esan deme, kago, Dios, behingoagatik nira metxabetean nuela. Alegia, oposoekatarik gabeko funtzionario izatea. Ja. Porque funtzionario izaten alderik okerrena da, ez? Oposaketan mierda hori. Gero ja behin hor lortzen duzula, ja lista bizita guztia, ja, zure rutinan sartuta... Potos gora eta listo. Baina, iztena bera konpartituta, bera baino esperientzia gehiago dakat espazio publikoa zuzentzen, eta Bilboko txoko gehienetan egin dut pixa, eta oso ondo araudia non dan. Bilboko txamurra da, errekara ez txixata. Erreka agertu baldin bakazu, baina batzutan. Ja. Zuek, ez dakizu gaitasuna landu duzun, baten bat ezagutzen duten, zutik pixa egitekoa. Agian hemen hortaz itzen dugu, bai. Bai, hau kono batekin, ez? Ez. Bestela. Eta anketatik... Bai, teknika bat, bai. Behatzakin nigo... Bai, Ba, eta... Kurba espazial bera lortzea, Hala! Ja. Zu, bagitzu horiten? Ez. Hala! Hori landu behar da, Bizitza, parranda harintzen dizu. Ja. Estualdi guztiak... Oina, txixain, eske, gero nik papela guztau ikisa, ez da izu, papela gotia. Papel salian, za. Batzutan, ez da gorretara gukerarik. Amazonea zoa zenean? Bai, ostruak. Ostuak hori da. Ja, baina ekosistema urbanuan ostro gutxi, ez? Ja. Eta ostuan baldin badago atolopitrek uste... Astrolopitrek bat? Ostro baten? Ez, baina, armian man lenguzua. Bai, bestia, opilioia. Opilioia baldin badu zer? Ja. Es que hori be pentsatu bida, ondo? Es que real, ez baduzu aldagi guztia kontutan hartzen? Aldagi guztia kontutan hartu dituna da Ortuzarren alaba. Ta hori? Iberdrolan futxatu dutelako komunikazio... Iberdrolan? Bai. Bere Instagramen bere bainu jantziak eta armariko arropa guztia erakutsita gero, pues pentsatu dute Iberdrolako marketing burua izateko... Horreako entxufet trifasiko bat bai. Osa, beti... Inoiz eso bete esan da. Bai, ez? Zela ostixia inen Bilbo erdixan torre hori. Ez, adibidez. Guazen galdera basiko hortara. Rollo faliko hori. Bai, jota falikoa. Ja, odol edo aragi. Ez bat ez bestia, ez? Metal kristal. Bastante aragi, ez? Metal kristal plastiko, basazte aragi. Bai, nik uste dut odol sakia dakoinak maskulinitate dekonstruiu bat dakoela, ez? Baina hori zaukeratzen, Ja. Hori asunto genetikoa nik uste dut. Claro, dan hasta kulturala, izar. Hostian. Por cierto, ez dela, oso gutxi hitz egiten da, eta uste dute mai gainean jarri behar dela, nola Fernando Barrena, Andoni Ortuzarren gero eta antzan diago dakan, Fernando Barrena. Ikusi alduzu, Hori da metaforia... Biak batera. Biak batera, ez dela da harrapatzen, Ez politikoki, Bai. Baina, bada igual adirazle bat, edo islata bat, bai, zerbait gertatzen da. Sakonean horrek informazio bat ematen du. Zer dago, eta da horrela, Fernando Barrena, Ortuzarren bide, antza hartzen, porque ez duzar lehenago zegoen. Ez? Bai, berantzarekin. Dakoi ulian distribuzio iguala buruan. Bai, eta dena borobiltzen hasi, eta hondik Ortuzarragoa da, Hori da. Hori teortu bazaio hori oso ondo lontua dakala, baina ondo hori da Fernando, Baina izenare, ondo tortzen zaio. A ver, zer du da? Pues, hostia. Ja, 58 minutuko txapa dara magu. Bai, ja gaur bastante txapa, Tanik neskan hemen, korte pillo bat, Calamaro, Maduro... Calamaro? Donosti negon, zan? Bai, horregatik. Donosti negon, zan? Hor Miramarren, no? Bai, horregatik. Bueno, urrengo baterako. Urrengo baten be... Bai. Grabatuko... Txakurren inguruan itzen, no? Eta egin badu lusatu, orden, zatipai? Larra, Ni ez dakit. Esto segura. Gaizki datorkizu? Guk hartu behar dugu eta erdi berez, autobusa. Eta zer du da? Eta 3.
Bueno, Noam Chomsky, hilein da. Ostia, hori ikusten sustua, ez? Chomsky zombia da. Noam Chomsky bakit zein da? Da, linguismo modernitatea... Chomsky, tia, Chomsky. Chomsky, bai. Chomsky ez, Chomsky, bai. Chomsky, bai. Bai. Kasi neben. Ez que ez da gizela esan. Linguismo, zela. Eskuntza nenguren aritu. Filosofua zan, ez? Berez, egin zen famatu. Itxura horrekin fijo. Berak ezarri zilulako oinarriak linguistika deitzen da linguismoaren zientzia. Bueno, linguistika modernoaren oinarriak jarri zituen. Horregatik da famatua, berez. Gero sartu zen, anarkismoa eta geopolitika eta... Denetarik. Bai. Hortze pentsalari erabateko, ez? Bai. Hori zan nire bena giro linguistikoa filosofian. Filosofia dana hizkuntzatik pasatzen da. Filosofia dana hezkuntzatik pasatzen da. Hori izan zuen. Ez igual beak ez, Ez da Wittgenstein. Hori hile egin zan. Hori hile egin zan, ez? Bai. Baina hil, Hil. Osa, hil... Bai. Beranduegi hoi batek esan duenez, bizi erdia manipulazio mediatikoa kritikatzen pasaduen norbait lehenago hilda medioetan benetan baino. Merezita. Gorka merezi hartua. Aizezen ere. Osea, zei binein publikau... Bai, bere eriotzaren berri. Eta gero... Eta beha bizirik zegoen. Bai, eta jendea interneten gauzek idazten. Iptus, sajota, oen dela urte bete. Iptus? Oen dela urte bete eman zion? Urte baiet. Bai, Baina bere Andrea atera omen da, ez dakit noa, Twitterren hori, no estaba muerto, estaba de parranda. Esan zuen ingelesez. Bai, oin eskuineko aldearekin eta arazoak zituen. Eskuineko aldearekin? Bai, eskuineko aldearekin. Ja, hori aurretik bai, ez? Orduan ez da iptuzarekin, etorri zerbait. Guri hori hospital baten, isa.hospital baten, pasausakun pandemia gara izan, nun... paziente eta familiaren arteko komunikazioa oso urria zan, desastre. Publikau zan eskela bat, paziente batena ondiokan bizirik zegoena. Baina asmoa zekan hiltzeko? Bai, gutxitita hiltzan, baina ondokan bizirik zegoena. Fuertia, Esto tiene caso, mierda, esto tiene caso. O sea, justo es mierda. Berdin se repikatu bestela publikoa. Kaldera, zuk zelante hau zai Chomsky hildala. O sea, lekutan urten da? Lekutan. Bai. Bueno, lekutan. Komentatzen da. Bakizu. Kasetarioan arteko hori da mamitxutan. Bakizu Chomsky ia hile egin dela? Zeko toda, Ni ez da gizela baina enteatu naiz. Ja. Zuzare soziali gabeko gizakia izan da? Zuzerra bidea bidea zenuen gure Telegram taldera? Ez. Norbaitek zerbait bidea Ez. Hor bidea genuen bakarra da ontan denbora emangoz diguna aipatzeko, eta da Euskal Herrian, txakur gehiago dagoela umea baino. Bai. Debagoienen ere bai. Ja, aipatu duzu. Eta hor gutxi aipatzen dagoela, baina nik uste hori, nik bilatu, ja ezin dut aurreatu. Bilatu dute Euskal Herriko herriri txakurrena. Baina ez dut esango, tentsioa mantendu, ez dira zure utzi hitz egiten, zure zakia tentetzen, eta hori dena, pues orain ez duzu. Eta hor lusatu inbiu programia. Baina asunto da guk hasieran lusatu dugula zakiaren kontua. Eta orduan, klaro. Nire ustez herri hori da Donosti. Ez denuk asmatuko aurrengo 3 bizitzetan. Abaltzizketa edo... Ez. Ahondik eta... Seixiago. Mendexa. Segi, bai. Albiztur. Ez duzu asmatuko, eta galduko duzu. Arbizu. Maduros eta Fermin Muguruz eta Kalamaros ekarrituan testigantza audioak. Eneria bi neskak esadoztai, kanpotarrak, hemen bizi dira, baina, bai. Baina kanpotarra dira, nizta hemen bizi. Bai, ez kanpotik etorri zian, baina, bai, hemengoak. Hemengoa dira. Kanpotarrako hemengoak. Ze, gure lan eta wifia lapurtzea etorri dira. Eta bi, kontekstu. Ostra, kontekstu ezberdinetan, ez que hemen jendiak egiten dau txakurrak umiak ez da belako egiten. Eta erosten dau txakurrak umiak ez dako lako. Sustituzio moen? Bai. Osa, nola kafia ez da uina gura gero suceda neo moen? Bai, igual, ez.
Bai, hortik badago, bai. Hortik zer bai badago. Bai, maitasuna emunta hartu. Animaliak ezin duenez erabaki, lotu eta etxea. Berez, umeak ez dute erabakitzen. Hasieran ez. Ni genuen erabaki. Ni sortzea. Eta galdetu izan baliat ez dakit, zer entzungo nuen. Zer jaio ala ez? Agien esan ezak itxaron, eta nahiago aurrerago. Adimen artifizialekin maite mintutu naiteken garai batean. Noiz bait tokatuko zitzaidan nire txanda, nola doa hori. Nik esaten manun ezetz, ja kosmikoki, ja nire aita eta nire ama zirenak, ja nola ziren berri horrepikatuko, ja nintzen jaioko. Bai, hori da, bai. Bueno, jaioko zinen igual beste non baiten, bueno, birregara irregistatzearen teorianen... Ez que privilegiatu izatea ere, mundu hontan, bizkan dekagarria ere bada, Bai. Hobeto, ez dakit. Ja, total privilegiatu, Baina gaina, historikoki eta geografikoki. Ni esnatzen ezen aldiro, goizean, zer, tente? Zen naska, bain berri, putu amoa izatea munduan, tokatu zaidana. Joa. En fin. Hori, gogoeta bezala, bai, oin dago oso modan ez azki kontrolatuta bizi gara. Baina, zertiaroan peina dana, ez zegoen gaur baino kontrolatuago. Seguro? Bueno, hor... Erdiaroan, 1000 urteko aldean, 1000 gora, 1000 bera. Zure ugasa jabetza zinen. Baina gero toki batzutan be, komunidadea eta kohesioa eta estatu etzen iristen urrun, baina bai egia da, modernitate ekarri zuena... Estatua zan zure etxeko ugasa ba, igual, Arrazoa zen estatua heltzen zenean, hori zen alazo agian. Bin estatua heltzen zenean, agian pesaten zuen, hemen dipasatzen izenez, bortxatzen dut hau, eramaten dizute beste hau, eta zu ere, nirekin gerrarako. Baina ez bazien heltzen, antzen den zure baserrian, lasai askoan agian, ez? Bai, baina zei busgabitz, a ber, kaldu inaiz? Ez horta, kontrola, bale. Gaur egun bizigaren lehen baino, orokorrian, lehen baino kontrolatuago gauden edo ez. Hor dago, ez da bida oso mamitxua, izar. Osa, unola azteko moan. Zai, komunidadea definizioz kontrol soziala da. Toma, oain ze? Komunidadea eta kontrol soziala errigorez batera doaz. Komunidadea, komunismo, kontrol soziala. Orduan, hemen mugimendu sozialistakoa, kontrol sozialaren kontra ez dakize, eta, bueno, baina, eske, komunismoa kontrol soziala... Bueno, baina hori zintzuagoa dira. Behintzat esatu dute, nahi dugu diktadura. Baina, guria. Proletargoen diktadura. Hori, gauza garbi. Bestek esate dizute, ez? Librea zarela eta kaina batzuk hartu alditazkizulako atxaldean. Eta egia da, berez, egia da. Osa, kainak hartu alditza. Ez ikutu nire galagardoak, hori ere esate dizut. Proletargoaren diktaduran dago, baina galagardoakin, Bai. Da, betiko diskusio eternua askatasuna eta berdintasunaren artean. Askatasuna eta berdintasuna. Fraternite, igualite. Sozialismoak ematen dio berdintasunari, etxatorten itza, lehentasuna berdintasunari, eta ez liberalismoak askatasunari. Baina askatasun liberala. Askatasun tramposua. Zer dan askatasuna be... Askatasun tramposua, bai. Hor mamia dago. Liberalismoa trampa bada. Bai? Bai, total. A muerte kontra? Bai. Venga. Beti zaten da kontratuan zilegitasuna, eta beti kontratu bidez ematen diala, elkartruke... Bai. Gauzena. Bai, gauza, baina... Bai, merkantziak etola. Baina beti, kontratu baten atzian beti eskutatzen dira bestelako egoera, diskriminatzaia, Nik uste ondo horrendu duela kapitalismoa, horrekin... Liberalismoa trampa bada, eta gisa sozialismoa... Eta sozialismoa trampa bada? Ados natorra xerrekin diala geisha, zela esan dozu? Zizan dut? Ez nago ados, nire burarekin, hori azteko. Nahi du zuhurragoak, ez? Jende zuhurragoa. Nila ba naiz. Osa, nila egin duen elana. Fabrikati dator, ja, ultra sur. Sur. Bueno, lagunak, pues hoize pasatu garela berriz ere, baina... Ondo. Baina gauza asko gatu dira, gaur bai minduta noala, Landu noala, ekarritut badio batzuk testigantzatu flipatuko zeintuzkena. Esan, entzumar dira, ordeko pasatuko da, berandu izango da, entzuten dugunerako, baina berandu denez, pues, ala. Hoi justo deitu dit,
Ez diot hartu, duen egon naiz hartu ez. Jo, hemen, ni beti duen egoten, norbaitek deitzen badit hemen zuzenean hartu ez hartu ez, zatik. Altaboza jarrita bai, ez dela ez. Ja. Edo denok parte hartzen du, o inorkez. Miguel Angelek. Deiaren arabera. Miguel Angele ditu. Miguel, beranduek izango duen lehendabiziko eta azken gonbidatu agian. Agian, hortaz ari zara. Eta noiz da gonbidatua, noiz da tor? Miguel Ankar Lurrin. Hori. Ja, sekretu bat aurregatu dugu, Hori eta Kevinen bizarraren edapenaren atzean zer dagoen. Zuk ere ez dakizu. Bi horregatik ba, misterio handia dira. Urrengo saioan, agian? Nire palo. Argituko ditugu. Bai, ez, igual, urrengo urtean igual. Hostia, bai, urtean agian txoskirenak egin du. Baina, daur relazionauta Kevinen bizarra, hau da titularra. Izar, geldi, Izar. Ez dut esango, dau relazionauta sexua.iru programarekin. Baitu esan da. Hostia. Vale. Nahi duzu kanta bat amaitzeko? Agian gaur ezain amari zauria Odei esan ez da geri nahiko nuken herria Ta noiztik dute itzalbera Amets berri, amets gaizto zarren Ta noiztik dute jantzi bera Aberri zein Deserririk latzenak Agian gaur ezain amari Zauria Odei esan ez da geri nahiko nuken herria Ta noiztik dute itzalbera Dute jantzi bera Amets berri, amets gaizto zarrenak Bertako zein arrotzenak Aberri zein deserririk latzenak Non isiltasuna den ere zerki